Kaixo eta ongi etorri tutorial honetara. Tutorial honetan ikasiko duzue nola erabili irudiak manipulatzeko programak. Lehenengo aurkeztuko dizu GNU-ren irudiak manipulatzeko programa, oda Linux sistemak duena, eta hemen sortuko dugu folio txuri bat. Gero erabiliko duguna beste programa batean. Orduan, sortuko dut berria, bat edo bestea, niri horrela interesatzen zait, ok, eta esportatuko dut. Esportatu, eta irudi txuria. Irudi txuria hau izango da nire kartelaren atzeko planoa, bai? JPG, eta hemen ere JPG. JPG, bai. Eta gordeko dut nire irudietan. Eta hartarako karpeta bat sortu dut, korrika kartel bat sortuko dut, eta hemen irudi txuria, esportatu. Eta esportatuko da, bai? Eta hor gordeko da. Orduan hori ja bukatu dugu programa honekin, esan baditu hainbat aplikazioa, baina ez dugu gehiagin sakondu nahi. Gehien interesatzen zaidan programa da bestea, batez ere online delako, eta oso erresa delako manipulatzeko, eta tita batean kartelak egiteko. Orduan, hor jarriko dut, sartuko naiz. Beno ba, lehen komentatu dugun bezala, PHI isa R programa dugu, Googleen jarrita lehenengo aukeran sakatuta, sartuko gineateke zuzenean, eta ekarri behar dugu argazki bat edo gure irudi txuria honetara, bai? Hortarako nik sortu dut aurretik karpeta bat, irudi txuria, hor daukat, eta igoko da, tita igoko da, ez duelako piso handirik. Ikusi duzuenez, tita izan da. Beno ba, lehenik eta ben nire kartelaren titula egingo dut, hortarako bi aukera ditut, edo testu simplea edo pixkat bereziagoa, eta bueno, a ber ze aukerak ditudan, bai? Ni eman da, hemen ditut hainbat aukera. Niri korrika 18 kartela, begira, aukeratu dut letra hau, baina beste bat izazitekeen, bai? Gorria, gustatzen zedalako, besterik gabe, eta goian nahi dut, orduan kolokazion, eta goiko partean. Eta ejekutar, ja, erabat ziur nagoenez, ejekutar emango dut. Ez dut aukerarik izango bestera atzera bueltatzeko. Eta orduan, orain igo nahi dut logoa, korrika logoa igoko dut, eta hortarako berriro hortan sakatu, eta korrika logoa. Ongi da. Igoko da, kostako zaio gehiago, eta bueno, aprobetxatuko dut komentatzeko programa honek dituen abantailak, eta lehenengoa da online dela, eta orduan gure ordenagailu erabilita edo beste bat erabilita erabil daitekela. Beste abantaila da gauzak oso sinpleak direla, eta orduan aplikazioak egin daitezkela tita batean, eta kartel bat sortu dezakegula minutu gutxitan burua gehiagik janka, bai? Orduan, bueno, hemen ditugu biak, ikusiko dugu ea ongi igo den, eta esaten digu ondiegia dela, baina ere guk ejekutar sakatuko dugu, eta kasu honetan ja biak ditugu, bai? Baina zer nahi dugu? Kartel honetara ekarri beste kartela. Orduan, konbinatu behar dugu. Hortarako begira ja, sortu zaizkigu biak, lehenengoa hau da, bigarrena hau, eta hau txikituko dugu ikusteko, bai? Hobek ikusteko ingo dugu horrela txikitu, bueno, esain txikia, horrela. Eta eskina batera ekarriko dugu, ongi, niri gustatzen zait. Gero hemen erdian jarriko dugu zer egingo dugun. Horrela, bai, gustatzen zait, ejekutar. Eta orduan hemen ja terako zaigu, baina, bueno, hemen zer egingo dugun jarri behar dugu. Bueno, nik bazkari bat antolatu dut, eta orduan, torriko nahizuna, eta dekorar con objetos, eta jarri beharrean testua soilik, beste puntu bat eman nahi diot, eta begiratuko ze irudiak dauden hemen. Batzuk eta batez ere, detaile txikiak dira, baina, bueno, egin dezaketenak gure kartela atseginagoa, behintzat, bai? Pizka gehiago, berago, maten dugu aukera gehiago ikusteko, eta begira, hau ze gustatu zain dire. Esko duzu oso ondia da, ondiegia, orduan egingo dut aurrekoan bezala, txikitu, baina osorik ez, bakarrik zati bat. Horrela, txikituko dut, karriko dut ona, agian txikiegia da, eta sakatuko dut hemen ere pixkat luzatzeko,
alfera handiagoa jarri, eta hemen erdian, bai? Niri horrela gustatzen zait, egia esan iruditzen zait polita geratzen dela, bai? Eta ejekutar, berriro ere. Orduan, hemen aterako zaigu, gure kartel osoa, vale. Orain hemen jarri nahi dut, non izango den bazkaria. Hortarako berriro, testua sakatuko dut, baina letra aldatuko dut, polita da hau, baina potoloegia jarriko dut beste hau finagoa dela, eta aldatuko dut testua. Bazkaria, auzotegi elkartean, martxoak 12, adibidez. Eta orduan, agertzen zait, bai, nire testua. Handiegia, ni txikiagoa nahi dut, orduan egingo tola txikitu, eta mugitu, bai? Pixka bat gorago, pixka txikiago, ta. Horrela. Eta ekarriko dut ona. Ari da, poliki. Pues horrela gustatu zait, igual pixka txikiagoa, sartzeko kapelaren barruan, eta pixka gehiago hemendik, eta bueno, irudia hogera handituko dugu, orduan, bueno, privatu dugu, eta dena delakoa, orduan, niri horrela gustatu zait. Eta, jazta, ziur nago gustatu zaidala. Así que, jazta, listo dugu ja gure kartela. Kartela hau gero, bidal daiteke ere korreoz, edo bezala. Karo, orain gorde nahi dugu gure irudia, eta hortarako aukeratu behar dugu formatua. Formatu aukeratuko dugu lehenengoa, JPG, eta orduan hemen ateratzen zaigu gure izena, eta jarriko diogu korrika M8 bazkaria. Vale. Eta guardar. Orain galdetuko digu non gorde nahi dugun, guardar. Eta bakoitzak izango du bere deskargoetan, edo, nadarako. Niri deskargatan gordeko zait. Eta jazta, egina dugu kartela. Ikusi duzuenez, guk jarri dut folio txuri bat azpian, baina jarraiteke dozen irudia. Orduan, topatzen baduzu irudi polit bat, jarra duzu eta gero tarte batean testua idatzi edo dena delakoa. Baina momentuz, kartatxikili bat egiteko, orain zuen txanda da, akizue, irudimena behar da kartel politak egiteko, eta listo, hau izan da gaurko bideotutoriala. Agur!